Ongi etorri Espaloian Koskaren bigarren denboraldiko 8. saiora. Gaurkoan modu berezionetan hasi dugu saioa, Gang of Fourren abesti honekin, gaurko gaiaren inguruan, pixka bat gehiago ikertzen ari nintzen bitartean, diska hau jarri dudalako, diska historiko bat post-punkarentzat, eta bide batez baitere baliogarria da saioa erritmo pixka bat gehiagorekin hasteko. Aipatu bezala post-punkaren inguruan hitz egingo du gaur. Bogan dagoen estilo bat gaur egun Euskal Herrian, baino ez dena hain modan egon edo ez dena hain entzuna izan pasaden urteetan. Eta gaiarekin hitz egiteko, gaur Julen Kambra dugu Euskal Herriko irratiko estudioan, zer moduz? Bueno, songi, eskerrik asko. Soinu teknikaria, konfiantzazko soinu teknikaria, kolaboradorea eta Bristaldeko gitarjolea, zer moduz, ongi? Bai. Ongi, bai. Esan bezala, gaur postpunkaren inguruan hitz egingo dugu, postpunkaren ibilbide historikoaren inguruan, Euskal Herrian ze oihartzun izan duen, eta bere korrontez berdinak jorratuko ditugu, eta aipatu duan bezala, Euskal Herrian urte luzez ahaztuta egon den estilo bat da, egia da 80. hamarkadan izan zuela bere presentzia agian Zarama, Jotakie eta Itoiz beraren bitartez, baino egia da 80. hamarkadan eta 2000. hamarkada eta 2000. hamarkadan ere, ez dela hain presente egon gure bizitzan, baino 20. hamarkada honetan berriz hasi da presentzia izaten. Arrazoi honengatik galdetuko dizut, Kambra, noiz izan zen, zuk postpunka lehen aldiz entzun zenuen garaia edo nola zezinen hauen zuten? Lehenengo kontaktua ziurrenik izango litzateke Joy Division. Ni uste, nera bezaroan eta izan nuen hor garaia audiofilo bat, nola baita esatearren, eta Aresen eta Emulen abesti guztiak, ikusten nuen guztia deskargatzen nuen eta entzuten nuen, eta gogoan dut Joy Divisionen Love Will Tear Us Apart, uste dela EPA, hori deskargatu nuela eta nahiko entzun nuela. Nire bolada punki horretan, arkadetan entzuten nuenean ere hori entzuten nuen. Hori izan zen lehenengo kontaktua. Eta gero hori izan zen nahiko, nahi gabe do, baina gogoan dut pandemia baino lehen, Boy Harsher taldearen Pain abestiare YouTubeen eta entzuten nuela. Eta bere garaian, pixkat generoa eta investigatzen saiatu nintzen, baina ez nuen talde horren ez dakite, homologorik edo topatu edo asetzen ninduen ezer topatu, eta gero ja 2020. urtera arte Molchat Doma super famatu egin zen arte. TikToken. Hori da, gainera. Bai. Apenas ez duen entzun. Ja, hori da nik uste nuen, ari antzeko zerbait gertatu ditzaidalako baitere, Euskal Herrian, gu gazteagoak ginen garaian, ez zelako kontzertutan olakorik entzuten genuen, ipatu duzun barkada, punk pila bat. Bai, nik uste, guk edan duguna izan da, batez ere ez, rock radikal basko eta punkaren, ez dakit azkenengo zera biak ez. Hori da. Eta post-punkaren inguruan ari gara hitz egiten, baina ez dakitzuk nola ezaugarritu dezakezun post-punka bere tresnen bitartez, esan nahi dut. Nola ezaugarritu dezakezun musika bera. Nik esango nuke igual erritmo monotonoak badituela, ez? Bai kaja, erritmo kajarekin edo bateria organiko batekin, basuak ere presentzia desente daukala, gitarra oso harinak igual, arpegiotsuak, ez da? Bai, ulertu behar da, postpunka, nola bai da esaskin aski bat, ez? Gazteleraz kajon desastre esaten den, ez da genero bat, igual estilo bat edo nola bait estena batekiko ez erreakzio bada edo alternatiba bat, ez? Orduan, bazuk esan duzun moduan, pues eske soinu kutsak daude eta bateriak ere badaude, sinteak badaude, baina beste batzutan Joy Division adibidez nahiko soinu organikoa da, naiz eta nahiko soinu mekanikoa bilatzen duten artistikoki ez. Orduan, niretzat da gehiago estiloa badiozuna, ez? Adibidez, bateriak, erritmo kutsak edo bateria. Igual soinu ezberdina bilatzen da, ez? Organiko edo artifizialagoa, baina beti oso mekanikoa da. Nolabait industrialismoaren edo industriaren soinu hori ez errepikatzen du modu batean. Edo diozuna, gitarrak pasa ginen ez, edo pasa ziren 80. hamarkadan, distortxotik ez,
gitarra oso zatarreroetatik, bueno, bilatzera soinu garbiagoa, korusa jarri, ez dakit, horrelakoak, ez? Bai, nik uste dut izan zela, 30. hamarkadatik bi bide edo zabaldu zirela, bata punkarena eta bestea postpunkarena, bai. Hala da. Eta gero ahotsaren aldetik ere, alternatiba asko daude, adibidez Joy Divisionen ahotsak presentzia desente dauka, nahiko alto dago, nabaritzen da, baina zuen kasuan adibidez Brisen ahotsa pixka bat atzerago dago. Atzerago botatzen dugu, bai. Beste instrumentu bat izango baritz bezala, bai. Eta Brisetaz gain, Bris taldeaz gain, Euskal Herrian ze beste adibide topatu ditzazkegu, ja ez gaur egun, baizik eta historian zer referentzia duki ditzazkegu postpunkaren inguruan? Bueno, historian zehar dizu? Bai. Hemen gutxi izan dira, tuka izango litzateke ez, igual postpunk estilo horren talderik esanguratxona, lehen komentatu duzu ez, Jotakie eta horrelako taldeak ere, muga horretan ez ibiliz diren, baina egia da, gutxorekin nire taldekirekin hitz egin nuen atzo, eta esaten ziren, Jose, Euskal Herrian, postpunkak jo zuen estilo rockeroago batera, eta nik esango nuke postpunkaren antzera duen espresiorik handiena, igual ditzatekela Itoiz, edo... Batez ere bere azken ibilbide horretan ambulantzekin, eta... Osatuago da, baina egia da soinu hori dela askoz, ezakit, new wave, dela askoz mainstreamagoa, askoz poperoagoa, bai. Osa, hemen, postpunka adierazpen gehienak izan dira edo punkiagoak, edo poperoagoak, nik uste. Hain ilunak eta ez dakit diren egon diren postpunkaren revival, ez, edo birsortze arte. Bai, ari garelako hitz egiten postpunkaz, bai, adibidez elurretan abestia nahiko postpunka izan daiteke, baina zuk diozun new wave edo pop presentzia horrekin, baina aldi berean ere Zaramaren abesti makarrena edo Jotakierena ere postpunk bezala izan daitu daiteke imaginazio pizkatxo batekin. Beraz, horrekin ja ulertu dezakegu pizka bat Euskal Herrian ze postpunkak ze forma hartu duen historian zehar. Adibide bat jartzeko postpunkarena, nahiko ortodoxoa, tuka bezala edo lako zerbait, guazen Kinoren abestia entzutera, bale? Я сижу и смотрю в чужое небо из чужого окна и не вижу ни одной знакомой звезды. Я ходил по всем дорогам и туда и сюда, обернулся и не смог разглядеть следы. Но если есть в кармане пачка сигарет, значит все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что взлетая оставляет земле лишь тень. Хотел быть виноватым без вина, и никто не хотел руками жар загребать, а без музыки на миру смерть не красна, а без музыки не хочется. Kinoren abestia darrago entzuten ari garen bitartean, guazen murgeltzera pixka bat postpunkaren sorreran, eta galdetuko dizut ze testuinguru historikotan jaio zen postpunka, gero bere letrak eta bere erritmo industrial hauek ulertzeko oso baliagarria zaigulako. Mendebaldera jotzen baldin badugu, ez kontuan izan behar dugu, 1973an krisi ekonomiko larria egon zela, eta hortik aurrera ez politika neoliberalak aplikatu zirela, eta
Ingalaterran batez ere ez, bertan post-punk estena esango nuke dela, bueno, hor daude talderi garrantzitsuenak edo, Blitz edo, Joy Division eta horrelako taldeak, ez, New Order. Gang of Four, pila bat. Bai, talde pilo bat daude. Eta hor, testu inguru nahiko gogorrazten, bai ekonomikoki eta bai politikoki, osea, geroz eta represion diagoa zegoen, adierazpen askatasuna ere txikitu egin zen, baino igual 60garren hamarkadan ez bezala, ez zegoen igual langile mugimendu oso potenterik, tatxerismoari aurre egiteko kapaza zenik, ez? Ordu nik uste horrek eraman zuela musika, nolabait nihilismora eta horrelako pesimismo eta ez dakit, errealitatea deskribatzera, igual inkluso ikuspegi kritiko batetik, baino esperantza gutxirekin, ez? Bai, 60garren hamarkada eta 70garren hamarkadaren lehenengo erdialdea islatu daiteke realitatea musikaren bitartez, adibidez progresiboarekin edo igual alaiagoa, ezain errealitateari hurbil, eta aldiz 70garren hamarkadaren bigarren erdialdetik eta 80garren hamarkadan batez ere topatzen dugu Ingalaterran edo Britaniar Erresuman nola desindustrializazioa gertatzen den, baitere badago fasismoaren gorakada nabari bat. Bai, Ingalaterra batez ere 70garren hamarkadan. Greba orokor desente, eta kontestu horretan kokatzen dugu bai punka eta bai postpunkaren hasiera. Biak aldi beran hasi zirelako gutxi gora bera, baina postpunka, punkak ez bezala, ez zuen izan agian, salbuespen, hainbeste loturarik errealitate sozialarekiko, edo ez daude ados horrekin. Bueno, nik esango nuke arte azken batean dela errealitatearen, ez, artistak bizituen errealitatearen isla, edo nola moldatzen duela, ez. Eta, bueno, esango nuke, klaro, eske postpunkarekin gertatzen dena ez dela punka bezala igual reivindikatiboa dela edo oso esplizitoa dela, ez, adibidez, Eskorbutoren kantasko ez dira reivindikatiboa, ez dira besti komunistak, ez dute, edo anarkistak, zentzu anarko-komunista baten, ez dute beste gizarte bat imaginatzen, edo, incluso nahiko kontrakoa izaten da, vimos la basuras, morratas, no sé qué, baino bai badute ez aktitude bat eta jarrera bat nahiko salatzailea eta ez. Bai, konfrontatiboagoa igual postpunka baino. Bai, eta postpunkak ez du hori, ez esan bezala, igual metaforekin edo metaforen bitartez eta errealitatea hitz egiten dute, errealitatea islatzen dute, baina hori pesimismo eta nihilismo batetik jo. Bai, baino jatorriari bueltatuz, bai esango nukela, toki beretik jaiotzen direla bai punka eta bai postpunka, eta agian Euskal Herrian Bilbo adibide izan da desindustrializazioarena, garai txar, 80garren hamarkadako garai okerroiena, agian topatu ezakegu berdina Manchesterren edo esan nahi dut gauza antzikoak bizizan zirela, naizta garaiak pixka bat ezberdinak izan, agian 10 urte beranduago gertatu ziren hemen, baina errealitatea antzekoak bizi izan dira. Eta ari gara zentratzen pixka bat mendebaldean, baina galdetu nahiko nizuke baitere ekialdean egon delako baitere postpunkaren presentzia bat, agian zuek brisekin hortara bideratzen duzue zuen musika, mendebaldeko musikari baino, orduan galdetu nahi nizuke zer zen postpunka Sovietar Batasunean, eta ze ezberdintasun zeuden mendebalderekiko. Sovietar Batasunean, postpunkarekiko erreakzio bat ez, edo ez dakit nolabait alternatiba bat deneinean, hori Sovietar Batasunean etzen gertatu. Sovietar Batasunean punk gutxi, punka izan zen, batez ere nik dakidala Berlinen, mendebalde... Bai, ari gara Sovietar Batasuna, baina bloke sozialista barri biltzen. Sarremana baztutelako, orduan punka gutxi egon zen, eta gero musika, ez dakit, kino entzun dugu orain, ez, azkenean rock progresibotik edo rockaren mundu horretik datorren artista bada, eta nola baitez, post-punk kantak egin zituen, ez, horrelako balada nahiko lausoak, ilunak, eta bar. Karo, hor gertatu dena da, postpunkaren revival globalizatu horretan ez, bai ekialdean talde pilo bat agertu direla,
ez dakit egia esan zehar arrazoi egongo diren atzean, ziurrenik hori izango dira arrazoi sozial eta ekonomikoak, ez? Osa, Sobietar Batasunaren gainberaren ondoren pobrezia tasa eta Rusian eta bar asko handitu da, eta pentsatzen dut horrek ere eraman duela musika hori bultzatzera edoz. Gainera, ez dakit, hau ja frikada, baina errusiarrak nahiko izan dira nahiko pesimistak eta nik uste... Nahiko postpunka. Bai, hasta 1917, Tules a Dostoyevski, la hostia. Bai. Bai, eta ari gara agian Sobietar Batasunaren gainberaren ondorioz etorri zen musika hitz egiten, baina kino bezalako adibideak badaude Sobietar Batasunaren azken urte horietan, eta hori zuk aipatu duzu izan daiteke Mendebaldean gertatu zen bezala errealitatearekiko desadostasun hori ere, berdin gertatu zen Sobietar Batasunaren azken urte horietan, ezta? Bai, lehen komentatzen genuen, ez? Mendik kanpo, esan bezala, Mendebaldean gertatzen zen nolabaiteko, ez kapitalismoaren gainbera bat, berez, batez ere 80. hamarkadatik aurrera eta nolabait ekonomia berraktibatzen da, baino ezberdintasun sozialak handitu egiten dira, neoliberalismoa eta thatcherismoak desegiten ditu langile klasearen egitura pilo bat, ez, eta esan bezala postmodernismoa instauratzen da, modernitatearen egitate guztiak desegiten dira, edo nolabait ezabatzen dira, eta modernitatearekiko ilustrazioaren ideia horiekiko nolabaiteko mesfidantza sortzen da, ez da hortik nihilismoa eta bar. Sobietar Batasunean gertatzen dena ez da iguala hain erradikala zentzu horretan, ez da igual modernitatearen aurkako ideiak edo zabaltzen direla, edo hiekiko ja ez dela sinisten, baizik eta gizartea eta sistema ekonomiko eta politikoa pixkanaka ez estankatzen dela eta desegiteko bidean dagoela. Osea, testuinguru ezberdinak dira, baina bai badutela ez nihilismo edo ez dakit. Pesimismo puntu hori. Bai, bietan batean eredu sozialista eta bestean agian kapitalismoaren ongizate eredu horiek gainberan daudela, ez? Aldi berean. Eta urteetan zehar bai gariko protagonistek bai haien gurasoek sinistu izan duten proiektu hori desagertu egiten erortzen ikusten ari direla, eta hori artistikoki islatzen da postpunkaren bitartez munduaren bi alde horietan. Eta artistikoki ze ezberdintasun aurkitu ditzazkegu. Nik adibidez, ez dakit, agian industrialagoan aberitzen dut Sobietar edo bloke sozialistan Mendebaldean, baino erritmo kustxa gehiago igual edo... Esango nuke baietz, baina hori izan da... Berandago? Bai, berandago etorri den zerbait. Nik uste kino eta horrelako taldeak hori rock progresibotik, rocketik etortzen ziren oroar, eta nahiko ez dakit, organikoa izaten da, egia da instrumentu kutsak eta, bateriak eta erabiltzen zituztela, ez sintetizatuak eta. Baina, nik bai ikustu dela asko eleganteagoa, eta ez dakit, Joy Division entzuten duzu ez, eta bado eskizofrenia puntu hori, ez? Hori ekialdean etzen bat ere ikusten dena da lirika oso metaforikoa, errealitatea eta egunerokotasuna deskribatzen duena, pesimista, ez dakit, eta dena da, rock klasikotik esango nuke eratorriagoa, ziurrenik, hori, punkaren eta punkestenaren eragina txikiagoa zelako. Eta zuk noiztik ikusten, eta imaginatzen dut zuri gehiago ekialdeko postpunka usatzen zaiztula Mendebaldeko baino, edo ez pentsa, biak entzuten ditu. Gutxo bain taldekideak, poloniarra denez, gainera zirilikoa eta irakurtzeko gai da, eta gehiago disfrutatzen du nik uste ekialdekoa, ziurrenik kulturalki hobeto ulertuko duelako, eta baita ere, estena jarraitzeko eta erraztasuna duelako, ez dakit Spotifyn talde rusiarrak eta jarraitzea oso zaila, eske ez duzu teklatu zirilikorik, oso zaila. Orduan hori, baina nahi Mendebaldeko taldeak eta ere gusten zaiz, batez ere bigarren olatu honeko musikaria. Hasieran
agian Euskal Herrian gertatu zen bezala punkarekin asko nasi zen. Adibidez, hasieran entzun dugun Gagaforren abestia, ulertu ezakegu postpunka dela, baina punkaren influentzia nabari batekin, eta hauek bezala aipatu ditzazkegu, ez dakit, Aupairs edo pila bat taldea, azkenean punkarekin influentzia pila bat izan zuten. Bai, nik uste hori harreman estua dagoela, adibidez, behin ere irratira ekarri nuen, ez, Blitz eta New Ordenen arteko hori harreman hori, ez, taldeki bat uste hil egin zen, Blitzeko taldekide bat hori izan zen gertatu zena, eta gero New Order sortu zen. Baina, taldekide ia guztiak berdinak dira, eta momentu batean... New Order, Joy Division, ezta? Joy Division, hori da, barkatu. Bai, bere buruaz beste egitean. Claro. Eta sortu zen... Bai, nik uste hori harreman badagoela, ez eta Blitzen kasuan, hori, lehenengo eta bigarren diskaren arteko zera hori ez. Ez barintasuna. Bai, punk, post-punk eta new wave zera horretan, garaikideak ziren, eta nik uste influentzia handia zagoela bat bestean arte. Bai. Guazen entzutera Joy Divisionen inguruan hitz egiten ari garela, abestitxo bat. Gaiaren inguruan pixka bat irakurtzen ari nintzela gaur goizean, ikusi dut, eta ez da harritzeko ere ez, Kurt Cobainek asko entzuten zuela postpunka eta ez da harritzekoa gruntzak eta horrek agian gauza antzeko sentiarazten gaituela ez, oian 80. hamarkadan postpunkak egiten zuen antzeko funtzio bat betetzen zuen. Bai, zarentzai gabe, eta nik uste hemen Euskal Herrian adibidez hori ikusten dela Belako taldean, ez? Belako niretzat, estilistikoki zaila egiten zait nonbait kokatzea zen, nahiko grunge da, baina aldi berean baditu 80. hamarkadako new wave eta post-punk elementuak, orduan mugitzen da horrez oso bigarai, harreman duten bigaraietan ez, baina nahiko ezberdinak dira, ez da... Bai, zarantzari gabe, hori pixkat rock eta punkaren estenarekiko alternatiboak ziren, ez, gero naiz eta gero igual mainstream bihurtu ez, jendera ziren. Eta Euskal Herrian, ze adibide topatu ditzazkegu gaur egun, gero aipatu izan dugulako ja, Itoiz, aipatu Zarama, aipatu dugu Jotakie, ez dakit besteren bat geratu zegoen hor, aipatu gabe garaikoak, Tuka, baitere. Hori da. Bueno, Delirium Tremens.
Delirium Tremens. Baita ere. Bai, bueno, Belum, ez dakit, niretzat bigarren olatu honetan aitzindari izan diren horietako batzuk diratok, eta Pogrom. Baiko gaztetxoak izanik, atera zituzten laupa kanta, Super Joy Division estilokoak, eta bueno, hor jarraitzen dute, orain logela taldea sortu dute, egun motelaken egon ziren, eta hori, ze talde gehiago, hemen Iruña herrian badugu Apoteke, bai, elektronikarekin hasten duela pixka bat. Bai, elektronikoagoa da, bai, hori da. Ez da hilen asko punkarragoa da, baina bai badu post-punk roi hori. Badu igual hori, elementu ez dakit. Moski ez da oso reivindikatzele, baina jarrera punkiagoa badute. Baina, bueno, besteko modua ez da ere oso punkia, bai. Ni ez da hilen pilo gustatzen zen. Bai. Eta zu badakizu eskaizara olatu eta hitz egiten eta badakizu ezberdintzen post-punkaren olatu ezberdinak edo... A ber, zintzuk egon daitezken olatu ez ari naiz, besterik gabe, sentsazioa daukabalako, 2015-2020tik aurrera, talde piloa sortu direlako, eta nik uste hori dela, berriro ere bizi dugun errealitatearen isla, ez dakit, galdetu beharko genuke zergatik ez agertzen diren orain beste post-punk talde, zergatik egiten den moltxat doma, justo pandemia garaian, ez? Yeah. Denak etxean ginenean, zergatik egin zen birala, ez, eraikin sovietarren zaharren bideoak moltxat domaren abestiarekin, ez? Eta nik uste dela, nolabait krisi kapitalistaren baitan jendeak horrelako nihilismo eta pesimismora jotzen duela, eta 80garren eta 90garren hamarkadan postpunkak funtzionatu zuen bezala, orain berriro ere funtzionatzen du. Bai, egia delako agian 80garren hamarkadan ere egon direla nazioartean olako revival modukak, baino ez dute gauza bera transmititzen, igual naiz eta oso komertzialak bilakatu dira, eta agian Franz Ferdinand edo Strokes edo olakoak badute zer ikusi bat postpunkarekin, baino... Nik horrelako taldeekin sentsazioa daukat askotan haien... The Killers eta... haien ospea askotan izaten dela nostalgia kontu bat. Osea, orain Flow 2000 eta rollo guzti hori modan dagoen bezala. Osea, pasatzen den gauza bada. Osea, besterik gabe gure igual generazioa txikiak ginenean polikiroldegira joten zinen eta Eurodance entzuten zenuen, y ahora la peña le flipa otra vez el Eurodance. Eta duela 5 urte era super cringe y no sé qué. Nik uste hori bai, osea, genero edo talde horiek asko nire Strokes gustatzen zait, baina egia da oso... Niri pila bat ere, baina justo Franz Ferdinand eta Killers ez sobera. Ez, baina hori, eske oso, nire ustez hori oso generazionala dela. Osea, iristen zara 25-30 urtera, ja... heldua bilakatzen zara eta hasten zara como txikitako musikari begira eta bate du pixka bat lotxa. Bai, eta nitxo hori ez esplotatzen dutela, nire ustez hori pixka ziklikoa dela, ez? Nik uste igual lehen gertatzen zen rockarekin, Slash eta Guns N' Roses eta refrito del refrito para boomers, osea... Total. Eta nik uste hori beti dagoela pop estenan, modu batean edo bestean. Eta zuk ze talde gomeratuko zenituzke? Nik, hasi nintzen entzuten, igual organikoagoak ziren taldeak, eta Blitzen bigarren diskarekin obsesionatuta egon nintzen, batez ere Brisen lehenengo diska entzun genuen, nik uste islatzen dela, nolabait. Zona den diskori, flipantea. Oso nada, bai. Second Duel of Empire, bai, oso diska hona, bai. Eta, azken aldian jodu pixkat musika edo estilo elektronikoagoetara, eta zentzortan Boy Harsher nik uste dela talderik horrela potenteena edo potententarikoena. Postpunkaren ez dakit, estilo edo hori. Saskinoski horren barruan badira talde pilo bat, eta estilo pilo bat. Baina aipatu duzun Boy Harsher hori talde bada edo estilo bat? Bikote bada, Bikote bat. Bale. Bai. Eta hori, eske genero piloa daude gero, kesi industrial, kesi dark wave, eta, post-rock batzutan ere post-punkaren barruan sartzen da, genero piloa daude, eta Boy Harsherrek egiten duena da estilo nahiko dark wave bat, nahiko gotikoa, pero sin que de grima. Gotikoa, en plan, The Cure edo lako zerbait edo ez du zer ikusirik ez? Bai, claro, eske... Ez que, ni ezagutu nenan The Cure esan nuen, honek ez du bat egiten nik postpunkarekin lotutan eukan estetikarekin. Osea, oso gotikoa zirelako,
eta ni postpunka entzuten nuen, trajedun batzuek kantatuta, edo beste modu batean, igual, ez dakit, orain universitateko batek musika egingo balu, pues estetika movida hori pizkategi moderno, ez dakit. Baina da, rock gotikoa da, nolabait eratorriz dela Joy Divisionen Love Will Tear Us Apart diska horretatik. Osa, naiz da igual Joy Divisionen estetika ez izan, nolabait rock gotikoaren eta kluben estena hori sortu, abiatu ze nortik, baina rollo gotiko hori guztia, postpunkaren baitan beti izan da, osa, naiz da igual guk orain horrekin ez harreman du, 80. hamarkadan, gurutzeak eta hilerriak eta... Lotuta egon zen postpunkarekin. Bai, guztiz, bete-betean, bai. Osea, eta batez ere alde elektronikoagoan edo nahiko ikusten zen estetika da, eta boi jarsen eta horren, ez dakit isla edo modernoa, ez nahiko pelikuleroak dira, de hecho, pelikula bat egin zuten, osea, zuzendariak ere badira, eta haiek egin zuten soinu banda, eta estilo horren baitan, eta askoz gotikoa den bat da Buzzcool, dela Australiako tipo bat, eta hori. Osea, da, bateria elektroniko super kaineroak. Denak gaur egungoak. Bai, eta sinteekin eta. Ni roi hori gehiago gustatzen zaitegia esan. Bai. Aipatu dugu, claro, banatu dugu oso modu simplean postpunka mendebaldean edo ekialdean, baina postpunkaren barruan aipatu dugu, pues igual, dance punk edo olako bat izan daitekela behin eta berriz aipatzen ari garen Gang of Four, baina gero, New Wave eta gauza guztiak, New Wave, industrial edo zer beste estilo daude edo... Bai, New Wave, esan bezala da, estilo ez, igual popero galaro egarren amarkadakoa, baina, badago Dark Wave, badago nahiko iluna dena, horren referentzia nahi baduzue, Brisen ira kanta, 100%, osea, sintetizadoreak, bateria superpotoloak, nahiko saturatuta dena, soinu nahiko industriala, eta oroar, hor bai ikusten da, ez da, ahotsak nahiko atzean daudela, oso grabeak, nahiko nihilista, horrelako estiloa izaten da. Cold Wave, hitzak esaten duen moduan izaten da, hotzagoa, nolabait, igual ez da, ez du soinu hain iluna, oroar hotzagoa da, eta ekialdean estilo hori nahiko ikusten da gaur egun. Eta zer gehiago, postpunk, askotan igual deitzen den hori, mas postpunk stock, dela Joy Division eta horrelako taldeak ez hasierakoak. Stock? Ez nahi dut, en plan, normala, ez? Vale. En plan, ez duena igual etiketa zertzikoa, punkaren antzandian duena, ez? Eta, gero rock gotikoa pentsatzen dut horren mugan, ibiltzen dena ere, bai. Eta ipatu duzun industriala zer da, ba? Industrial nik uste dela gehiago etiketa bat, osea, industrial techno, postpunkaren baitan ere batzutan ikusten duzu hor, abizten bezala, ez? Normalean industrial zera etiketa duena izaten da nahiko gogorra, bombo supersaturatuak, edo beste kasu batzutan ere hartzen dituzte industriako soinuak, sampleak eta horrekin egiten dute musika, osea, nahiko goaikarria izan daiteke batzutan. Oroitzen naiz orain, justo joan ginen behin Berlinera jotzera, epiko izan zen, eta joan ginen urrengo egunean postpunk jai batera, baten ikusi genuen hori iragarri eta postpunk musika egongo den jai bat badakitezak ize, eta karo, nik imaginatzen duen estetika bat, lehen aipatu dugun ez dakit nola esan desenfadado edo igual askoz jota Ian Curtisek zeukan estilo elegante hori, eta batean topatu nuen gehiago aipatzen ari garen gotiko movida hau, eta esan den, hostia. Eske justo gainera Berlinen gertatzen dena teknoestenan eta estilo gotikori, osea, tema kamisetari gabe larru beltza eta gozaiek, osea, incluso industriala ez den edo postpunka ez den, jotzen ez den lekuetan ere, osea, estilo hori manejatzen da bastante. Osea, en Berghain no entra, sino ibas ahí un poco rollo kinky. Eta Berghain badu postpunk... Esango nuke ez nahiko tekno zera dela, Bai, baina esan bezala, badute gotiko puntu hori eta kinky puntu hori eta ari Berlinen oso modan dago, Bai, Berlinen zuk lehen aipatu duzu Berlineko ekialdeko aldean egontzela edo ekialdeko Alemanian egontzela hor
post-punk desente ez, eta nahiko kritikoa estatuarekin, igual Sobietar Batasunan gertatzen zen antzera ez? Bai, punka bezala, bai. Punk espresioak nik dakiela, Berlinen egon nintzenean eta badaki, punk taldeak eta egon zirela, ez ditu goratzen izena, gainak alemanez eta dira, baina bai. Dena den, ez dakit, Sobietar Batasunari dagokionez, esan bezala, musika etzen hemen bezain esplizitoa. Bazuten hori, gutxorekin izketan ez, eta esaten zidan, eske kantak, naiz da igual inkluso batzutan Sobietar Batasunaren elementu batzuekin kritikoak izan edo, beti da oso metaforikoa, oso lausoa, ez da egite, guzten dute beti entzuleari ez, bere interpretazioa egiten, eta ez Joy Division zentzu horretan askoz deskriptiboagoa eta askoz ez dakit zuzenagoa da. Nik doka sintxazioa, ez She's Lost Control, ez atake epileptiko bat duen neska bati buruz doa, eta nahiko esplizitoa da, naiz da igual ez jakin epilepsiaz dari dela, ulertzen da mezua, ez? Aldiz, hori, kino eta artista hauekin, pixkat lausoa da mezua beti bai. Bai. Ja egin dugu errepaso zabal bat historian zehar, postpunkaren inguruan, eta bukatu saioa eta galdetuko dizut, orain asmatuko dut galderatxo bat. Ez dakit ikusten duzun datorren urtetan eta are gehiago egingo den postpunka Euskal Herrian, edo hau boladak direnez berriz ere egiteari utziko da, edo ez dakit zer aurre ikusi dezakezun edo... Ez dakit, nik ikusten dut oraindik badagoela tartea talde gehiago sortzeko eta ez dakit. Nik uste generoa bizirik dagoela eta bueno, ikusten dira, ez, talde berriak eta edo igual postpunkaren etiketa ez bauten arren, ez, horrekiko edo horren influentzien izan duten taldeak badirela, ez. Baina, bueno, bai, esan duzen moduan, igual momenturen batean honi buelta emango diogu, ez, pandemia pixkat horatzean geratuko da, eta igual etorriko dira berriro trompetak, eta... Bueno, justo, orain nahi nintzen pentsatzen, ez da espreski postpunka, baina bai mainstreaman inkluso ikusten ari garela Euskal Herrian, nola sartzen den, igual jofe baten bitartez edo baduela zeo zer, igual ez dakit sentimendua den bakarrik, edo erritmoak... Kilikik ere inkluso egin dezake horrekin zeo zer, naiz eta nahasten den pila gauzekin, baina inkluso mainstreamean ikusten ari gara... Kilikiren baitan adibidez ikusten da, de hecho, bere diskaren portada izan liteke Darkwave eta talde elektroniko, postpunk elektronikonen porta bat izan liteke, eta letra batzutan bauten nihilismo.hori edo pesimismo.hori, ez eta nik pentsatzen dut, edo nire iragarpena da gure taldearen garapena eta ikusita ez, igual pixkat nihilismo hori atzean edo geratuko dela pixkanaka, edo hori espero. Zeren ordez? Ez dakit, nolabait, geure kasuan ekialdeko lirika hori berreskuratzen zaiatuko gara, ez hain igual nihilista eta hain pesimista mendebaldean izan den bezala, baizik eta, deskriptiboagoa eta nolabait esperantza apur batekin, ez. Esperantza horrekin utziko zaituztegu mila esker Julen etortzagatik. Eskerrik asko. Mila esker zuri baitere Igor horregotatik, eta hurrengora arte, zui entzuleak bere mila esker esparioan koskantzutagatik, eta utziko zaituztegu Black Country Roaden betiko abestiarekin hor baldin badago. Aio! Agur!